Ze... Ka, menpio, bada. Batu badago baina. A ber, zati bat hartukotu, bale? Ze kalda. Dana irakurtzen bat, Moztu erambida ez ardaue, moztu! Moztu baltza! Ez zigarruk eta porruk eta erreta, moztu! Moztu inbadan, niri urez jate guztan, gasozik bai baina, urez. Bat edaki zenbat espermatofoide bikotxun. A ber. Zeli itxetze zuen. None parkatu bakit. Ez eguela bioien, baina... Bioien jantzapetitzen, orduntzo zerren biot. Baina hemendik emongotzut gaixe, Ote, handina flexible nahi. Nahen zari, eskerreko antido. A ver, zati bat irakurriko. Hau. Ahí va. Batuaz duia, erabili ondoren amatatuz lurrera botatzen diren pospoluen antzekoak gara. Minimo 3 bertso. Eta bentxalu jotzo bosak elau. Hala, Loretxo, goizan, hemen jardine frantzes rotondak egoten dago. Baratita. Zuberoko gentia ez da horretik basa. Horrezu? Zen, bestetik. Pospoloan paperik enuen espero, baina antzabadegu pentsatu ezkero. Une batean txispaz, suaz eta bero, ta ondoren lurrean, hor badago bego, bere lanak ederki egin eta gero. Ezer ez da betiko neronen kaltian, bertsotan plazaz plaza hainbeste urtian. Oraintxenago goian laister hankapian, oraintxenago jota naiz sasoi betian, alambrean hor nabil aldedan artian.
pospolo errea naiz, ta ez diot txantxan, katigatu ninteke, urrengo txarrantxan. Erorita zutitu, erorita etzan, gerokoek esango duten esperantzan, sua zuen bitarte, zedo zer izan zan.